Gaurkoan, martxoaren 19ko egun honetan, Patxi Urrutiarekin egoteko aukera dugu. Beti bezala, gaurkotasun gaiak komentatzeko. Arratsaldeon. Baita zuri ere? Zer moduz hasi duzu gaurko eguna? Ongi, orai euri pixkaet hasi du, eta badirudi elurra etorriko dela, osak hemen itxaroten ja emozio pixkaet baduen gaurko atzaldiak klimaren aldetik, bai. Hori diote, bai. Beno, astelena da, eta asteburu honetan mobilizazio ugari egon dira, alde batetik hor Altsasuko gazteen aldeko txirrindula martxa egin zen, eta Iruñak hor bere babesa erakutsi zien. Bai, haunitzek erraten balin badute gaurko egunean ez direla lehengo mobilizazioak eta gertatzen gure kaleetan, nik uste dut asteburukoak norabaitero ukatu egiten dion hasten errandako horri ez. Gure kaleak jendez gainezka egon dire, gainera aldarrikapenez beteta eta oso gizarteak oso hurbiletik sentitzen dituen aldarrikapenak izan dire, ikusi zenolako erantzuna izan duten deialdi horiek, ez? Lehenik, Altsasukoak, lotsagarrizko, ergelkerizko epaiketa baten aurrean gauden uneuntan, hor goizeko lauetan izandako liskar bat, deus gertatu etzen, liskar baten ondorioz, hiru gazte kartzerian daramazkiteia 400 egun baino gehiago, beste 3 sartzeko arrisku handian daude, eta luzerako gainera fiskalak eskatutakoari segida ematen bali badio epaileak, eta ikusiz gainera zenolako astoak diran gure estatu honetako epaileak, dena gertatu daiteke, azpimarratzekoa dena den gurasoen jarrera, buru belarri ari dire borrokan bere umen alde, Altsasuko herri osoare hor dute gibelean, nik uste dut kuartela gero eta bazterrago gelditzen ari dela herri hortan, eta nik uste dut ikusgarria dela, zenolako borroka, zenolako lana, zenolako konstantzia irakusten ari diren, eta uste dut nik horrelako lanak eginta gero ezin ditekela borroka bat galdu. Alde horretatik txalotzekoa, eta gainera kontu behar dugu ere, data bat gogoan hartu behar dugu, apirilaren 14, Errepublikaren eguna, egun hortan izango dela kotz manifa bat Iruña, Nafarro osoari deitutako manifa bat, beharrezkoa da hemen jende pileka juntatzea egun hortan, azkenean hauek atera behar ditugu Guardia Zibilen eskupetik, eta kusiko dugu zer gertatzen den, baina animatu eta horrela segituz geroz ezin dute beraien gezurra mantendu eta beraien gezurra enposatu. Alde horretatik, nik uste dut pozik egoteko modukoa dela eta hala zeuden eta hala erakutsi zuten Altsasuarrak, eta bertzealdetik nik uste dut Nafar guztiak hor buru belare sartu behar dugu, horrelako astakeririk ezin dugulako zutzi gertatzen gure inguruan, gure herrian, eta gure duintasunak exigitu egiten gaitu horrelakoan, erantzun gogorra, erantzun fuertea eta amaigabea eman behar dugula, eta hor buru belarri lortu behar dugu. Nik uste dut oso importante izan dela. Bertzaldetik ere zuk eran bezala, badugu bertze bat ere, bertze manifest zoragarri bat ere izan zen atxaldekoa. Pentsioen aldekoa. Bai, pentsioen aldekoa. Pentsioen aldekoa. Bai, pensio duinen aldekoa. Gainera, nik uste dut hemen, orain arte zeuden mugida txikiak eta jubilatua bakarrik eramaten genituen aurrera. Nik uste dut oraia jubilatuak gazteak denetarikoak bildu ginela pasaden larun batean, pensio duin batzuen alde. Arazo ez dago hainbertze behar bada, badago arazo bat, bada hainbertze jende miseriezko pensioak dituela. Bertze haunitzek langile arruntak eta pensio nahiko duinak ditugu, bizikalitatea ziurtatzen duten pensioak baditugu. Hori hartu behar da, baina bada hainbertze jende miserian bizi dena. Ezin duena bere etxea berotu, ezin duena jan kapritxozko deus inoiz ere, eta, miseri franko hilebete bukaeraraino iristeko, argia, gastu arruntak ere ordaintzeko, ez? Ni uste dut hori, eta, aldarrikapenak alde horretatik badu sindikalismo duinaren kutsu bat, hau da, bertzendako, denendako hemen eskaera bat egiten ari gara, ez gara nukleo txiki bat guk gure beharrak, gure nahiak edo lortzeko lanean edo borrokan ari garenok, baiziken eta gara solidario lanean aritu diren jubilatu dauden langile guztiak duintasunezko bizimodua eskuratu behar dute eta hori da lehendabiziko puntua. Bigarren puntua da, unen inguruan egiten, eta errandu bertze honetan ere, egiten ari diren gezurrak.
Lehenbiziko gauza, sartua dute jende guzien buruan, telebista erabiliz, sartu dute jende guzien, hemen ez dagoela dirurik. Gezur eta argi utzi nahi dute, gezur absolutua da hoi. Gezur absolutua da hoi, eta ez da demagogia, nik erran behar dutena erratea. Badago 20.000 milioi ejerzituan gastatzeko. Badaude 3.000 milion terdi Madrilko presidenteari berak egindako gas bilketa hoi Tarragonan horri oparitzeko. 3.000 milion, eta horrek ez du pensio duin beharrik. Horre baditu bertzaiz ere, nahi ditu diru sarrera guziak. Eta horrelako badire, begira, badaude inbertze gauz, bankia tratzeko estatuak 60.000 milioi gastatu ditu. Gauz hau edena kontutan edukitzen balin baditugu. Ez dago inolako arazorik dirua badago pileka sobera. Goi alde batetik ere du, dirua egon badago, eta hau argi erran behar dugu, eta azpimarratu behar dugu leku guzietan. Dirua pensioen dako badago, eta kontu gehiago egin daitezke, bueno, pues, gero, astakeri batzu badaude tarteko, zuek eta pepek, egun 35ko konstituzioak artikulu aldatu zutenean, hor non, erabaki zuten, zorrak, hemen gertatzen ziren zorra bankoainek eta ordainduko zituela estatuak gure jornala ordaindu baino lehen. Lehentasuna izango zuten bankoak egindako zorra beren negozioetan gure ahotik kendu zoi ere. Eta, bueno, pues, oide alde batetik oso gogoan edukitzeko dirua bada eta guk alde oro denen aurrean aldarrikatu behar dugu dirua badagoela. Eta bertzaletik egin dute hau politika bat, egin dute nolapaitere gezurrian eta nahasteko eta gezurrian guzartzeko, erranez, pues... Azkenean, dirua dago, baina lehentasunin kontua da, ez? Bereiek jartzen dituzte bai. Karo. Eta gainera erran digute, guk pensioak bakarrik ordaindu daitezkela seguridade sozialek dituen sarreretatik. Hoi nondik agertu da, hoi nondik. Estatuak baditu bete behar batzuk, berak dirua normalean, denetan egiten bezala kutxa batean sartu, eta hortik gero, banatzeko, hartu hortik dirua eta dirua banatu. Hoi egin beharko zen, baina sartu gaitute buruan, eske nola langile gutiako gaude, nola jubilatu gehiago dauden, eta ez dugu deus erten orain militarrei igo behar dien 500 euro barne ministro gore errantzuena Bartzelonako pasata gero. Igo behar zira urten 500 euro militar guziei jornala, baina zer da militarrei 500 euro, eta baina gu zer jaten dugu bertze gauza, gu zer bizikara bertzeleku batean, edo guk zer dugu eskubide gutiago persona bezala ez ditugu denak eskubide berberak. Bi gauzoiek nik uste dut oso azpimarragarria direla gure aldetik, izateko ikuspuntu duin bat, gure aldetik. Eta gero unik gehitu behar zaio, manifan izan zen, astakeririk hauntiena, hemen ja eskuinak uste du denak egiteko eskubidea daukala. Upeneko dantziren manifara. Madrilen laguntzen dute murrizketa, eta gero hemen murrizketaren kontra. Gauze, ze monigote klasea ditugu guk hemen. Atzuk ikusi nule gero telebistan hor, maia eta saia, zer dire hauek. Leku batean gauz batiten, bertzean. Denetan ongi gelditu nahi, miserabila, baina galdu dute lotxa. Nola bereiek egin dezaketen hauten eta bereiek erraten dute zer den egia eta zer ez den egia, pues horrelako ergilkerri. Agian ideia aldatu dute, bueno, eta kit, eta hori... Bueno, betire irakusteko aukera izango dute. Baina, beldurre holagik ez dela gertatu. Baina bai, normalean ere norbait beste batera hiltzen duenean eta manifestaldi guztietara joaten da, gero ikusten da ere komunikabideetan begira, hor zegoen manifestazioan, eta aurkitzeko eta baina... Ikusiko dugu, agian esan dugun, agian ideia salatu dute, baina hori bai, erakutsi behar da. Bai, erakutsi eta salature bai egin behar da. Zergatik, Madrilen aurrekontuak denak babesten ari dira, peperen politika osoa babesten dute. Eta zertako da dira, geli ditezela etxea, baina ez ditezela honetorri gure aldarrikapenak zikintzera. Bai, azkenean ekintzak dira kontutan hartu beharrekoak. Honen arira ere, pentsioak azkenean guztiei eragiten die, baina ere eragiten dien kolektibo bati dira alargunak, eta azkenean askotan dira bere bizitza osoan lan egin duten emakumeak, baina ez dute kotizatu, ze sarrera horiek sartzen ziren senarraren gandik, eta horrekin ere
hemen egon zinen azkenengo aldian, martxoaren 8ko greba izan behar zen, oraindik ez zen izan, eta orain hemen gaudela eta ja pasatu egin dela, ze iruditu zitzaizun egun hori? Bai, zuk horrei aipatu duzu bezala, pobreziak emakume aurpegia du, gure gizarte honetan, ez? Eta, bueno, pues, gure denboran ikusi dugu oraindik jende asko bere etxean gelditzen zela, bueno, bere familia azteko eta pues, lana uzten zuela oraindik etzegoen ongi ikusia gainera emakumeak ere lanean aitzea, eta, bueno, bertze goera bat zen, eta, horiek dire gaurko eguneko biudak. Bai. Eta, horiekin ze gertatzen da? Pues gertatzen da, eguneko 55 edo 55 ez da zer kobratzen dutela senarraren, soldataren, horrekin soldatak oso murritzak gelditzen dire, ezin daiteke erran ez dutela lanik egin, ez dute egin lan kanpoan, baina egin dute lana, eta azken finean gizarte honetarako umeak produzitu egin dituzte, eta hortan sartu dute beren bizitza eta beren lana osoa, eta alde horretatik onartu egin behar da. Zer gertatzen da, bueno, pues, inbertze gelditu direla hor, eta, bueno, oso soldata murritza direla, eta horrelakoekin ezin daitekela bizi. Hor gertatu dut artean, martxoaren 8 izan dela urten oso egun berezia, zeren eta ez da bakarrik izan artsaldeko konzentrazio txiki bat, izan da mundu osoan zabaldutako ideia, leku askotan erantzuna izan duen eguna, eta, bueno, pues, oso modu aurreratuan eginda, eta, bueno, greba gainera lotu zaio egun horri, eta inbertze jendek greba egin dute, bueno... Arlo ezberdinetan. Bai, eta... Zaintzan edo, bai. Denetan, eta nik uste dut, bueno, pues, partekatu behar, lanak eta etxean eta leku guztietan, partekatu egin behar direla, eta, bueno, filosofia hortan, zabaltzen ari garen filosofia hortan, nik uste dut, gero eta gehiago, jende gehiago hurbiltzen ari dela ikusiz, nola den errealitatea, eta orain arte izaten ali izan ditugun, hainbertze prejuizio eta bazterrian utziz, ez? Alde horretatik oso importantea, eta gainera hemen izan duen erantzuna, nik uste dut, bueno, kontuan hartzekoa dela. Eta, bueno, lehendabiziko pausu bat besterik ez da. Gizartean ari gara, azkeneko 15 egun hauetan bizi izan ditugu egoera batzuk, inoiz, bueno, aspalditik pentsatzen ez genituenak ere. Bai, martxoaren 8koa, eta bai, asteburu honetakoa, jendea. Erantzun du, jendeak bere esku hartu nahi du, bere politikaren ardura eta etorkizuna, eta aurrera pausu oso importantea da, eta gainera bietan ere jende gazte asko juntatu da. Hoi beti gogoan edukitzeko da, lehengoak zaharrak mugitzeko aukerak eta bagenituen, baina horrei gazteak hortan buru belarri sartzen ikustea hoi pozgarria, erabat pozgarria da guretzako. Baina esan dakoa, ez gara horretan gelditu behar, soilik, baizik eta hori hasierak bakarrik ez da. Bai, hau ez da hasiera bat besterik, zerengatik, bueno, parekotasuna gizon eta emakumeen artean bide luze badu oraindik egiteko, azken finean belaunaldiak eta belaunaldiak bertze modu bateko filosofia zabaldu dute, baina, bueno, pues, aurrera pausu oso importante bat izan da oraikoan, eta, bueno, pentsioen inguruan ere nik uste dut oso importantea dela, azken finean ikusi ditugu hor aldarrikapen batzuk oso garrantzitsua direnak alde batetik 1080 euro hilabeterako, oso importantea minimo bat izatea, aldarrikatzen dugu hor minimo bat izatea, eta minimo duin bat, persona guztientzat. Animeleko aurrera pausu bat da, horrelako aldarrikapen bat. Eta gero harri gara ere bertze aldarrikapen bat ere hemen zabaltzen, eta hau da, zertaz ez gure seguridade soziala Nafarroan bertan kudeatu. Nik uste dut gu badugula gaitasuna eta ez bakarrik gaitasuna. Aurtengo aurrekontuan adibidez, hainbertzen milioi Nafar gobernuak sartu ditu pentsio apalenak goratzeko. Eta guk badugu bertze kontzientzia sozial bat ari garen irakusten Nafarroan gai honen inguruan, guk nahi dugu guk kudeatzerak orduan Madrilek ez duen sensibilitatea badugulako, eta gainera guk ez dugulako zinoren laguntza behar gurea kudeatzeko, ez? Eta, bueno, pues aldarrikapen hori ere ari da zabaltzen gero eta gehiago, eta nik uste dut honen zabalkuntzarekin ere ongizatea zabaldu eginen dela, ez? Oso pausu importanteak ematen ari gara, nik uste dut aspaldiko partez azkeneko 2 aste hauek izan direla zoragarriak eta esperantzaz
jositako mundu bat erakusten gaitutela. Mobilizazioak egon dira ere, mobilizazio baino gehiagoagean omenaldiak Xabi Rei, Kadizuko espetxean aurkitutako preso irundarraren alde. Bai, eta udalak ere horren alde azaldu da. Bai, badakigu zein den presoen egoera, badakigu gainera beti erran izan da kartzeles de exterminio, eta Puertoko hiruak horrelakoak dira, badute fama ongi merezitakoa, exterminioko edo bukatze hartarainoko kartzelak direla, eta bizi baldintzak oso gogorrak dira. Baina bertzealdetik ere, pesazu Estatu Espainiarreko bertze puntan, dago, 1000 kilometrora etxetik, zailtasunak, eta gero beti kezka, azken finean presoak izaten duen kezka handi bat izaten da, nola nigatik nire etxekoek hainbertze sufritu behar duten, eta uneraino etorri behar duten, eta hori denak presoak asko barneratzen du, zeren horiek izaten dire momentu oso txarrak, bai bizita aurrekoak eta bai ondokoak ere, beti kezka hori zer pastuko zaien, zerbait pasten badare nire errua izango da nola bait, eta hor gaude, berze hemen atzera pausu bat eman da, azken finean preso batek bere buruz beste egitea, eta estatuak hil egin du, erail egin du estatuak. Hor gauzak berze modu betera kudeatu behar dire, baina konstituzioak erraten du kartzelak direla, eske denak gezurra da hemen, PPrekin denak gezurra da. Estatuak erraten du hemen preso kartzela dela bergizarteratzeko eskola. Eta hemen gertatzen dena eta gehien bat preso euskaldunekin da persona desegiteko eremu bat da, antolakuntza bat da. Bilatzen den gauza bakarra da persona desegitea. Eta askok erresistitzen dute eta nola gainera. Baina zenbaitzuk ere, momentu batean ikusten dute ez duela merezi borrokortan segitzea, nekatua direla eta baina etorkizuna oso ilun delako. Baina nik uste dut hori kontutan eduki behar dugu. Adibidez, bakartasunean zaudenean oso gogorra da. 20 ordu pastu behar dituzu txabolo txiki batean. Eta ezer gabe burua okupatzeko edo. Bai. Eta, klaro, gainera badoaz eta egunen guzi zerbait egiten albatzute, joditzen alzute, zintotakerietan, beti hor daudezu izorratzen, ez? Eta, horrelako bizimodua oso gogorra da. Eta hortan ari dira, eta, orai, badire pastu direia 7 urte. Borroka armaturik ez dagoela, eta bere armak utzi ditu, istenteko ere bere izaerare bukatuko da segureskire, ala dirudi, baina ala eta guztiz ere mendekoa, bai biktimen famili batzuk eta baita estatuak eta baita poliziak eta baita inbertze jendek, bilatzen ari diren gauza bakarra da jendia sunsitzia, jendia desegitia, jendia desagertaraztea, ez? Ikaragarria alde horretatik estatuak daukan jarrera, lotsagabea, horrek gizatasunik gabeko jarrera bat da, azken finean presoek ere duintasuna bat dute, presoek ere eskubideak dituzte, eta beraien bizitza beraiena da, eta inork ezin die kendu, baina hemen Estatu Espainiarrean bai polizia, bai gobernuak, eta bai inbertze poderian dauden inbertze arlotako jendek, bakarrik bilatzen dute, bukatzen dute jendia zafartzea, jendi zorratzea, jendi hiltzea, ez? Ikusi dugu, larriki preso daudenekin ere zer egiten ari diren, zerrez, horietena aspaldian konpondu beharreko zerbait zen, eta bertzealdetik ere, preso euskaldun guziak Euskal Herrira ekarri beharko zituzten, azken finean beren familiak ez dute zertaz pairatu behar, beraien senideak egin dutena edo egin ez dutena. Eta zigorra izaten jarraituko zuten, espetxean jarraituko lukete, baina... Baina arazo bat bedere konponduko zen, baina hauek zuten nahi inongo arazorik konpontzea. Angel Berroetari ere omenaldiak egin dizkiote. Gainera auzoko ziren, bai Xabi Rei eta bai Angel Berroeta, auzo berekoak, Donibanekoak ziren, bat eta bertzea, eta orde izan gara asteunten ere Angel Berroetaren omenaldia, oso omenaldia unkigarria, baina inbertze urte pasata, horre hil zutenak kanpoan daude, bat hiltzaile ardura hiltzean parte hartu zuena Andrea, poliziaren Andrea, hori etzen kartzelian sartu, semiak hiltzeko labankada manzionak eta aitak tirokatu zuena horiek 4 egun egin dituzte kartzelian eta kalean daude, justiziak hemen ez du
modu berdinean funtzionatzen batendako eta bertzerako, baina, bueno, azken auzoko jendeak eta inguruko lagunak omenaldi polite zoragarri bat egin genion, denen artean, eta, bueno, pues, hori ere, jaketa bere persona eta bere bizitza galdu egin zen, bere oroimena hor daukagu eta irakusten diegu horrelakoak egin zituztenak eta horrelakoak egingo nahiko zituztenei hemen herri bat badagoela eta gu gure artean ere gurea defendatuko dugula eta ez dugula inoiz etxiko, ez gareila inoiz apalduko, hor egongo garela buru belarri eta ez digula utziko berriz ere horrelako gauzak egitea, bueno, Batallón Basko Espainol, polizia, epaile, eta horrelako jende kaprestu guziei. Hau gure lurraldean ikusten da, baina gero ere Madrilen adibidez, asteburu honetan ere sarraski bat gertatu zen eta, bueno, Lavapiesen auzoari buruz ari naiz, gertatuko, bai. Bai, bi afrikar hil egin direla, egun hauetan, bueno, hil egin, erahil edo, badago arazo bat, hemen espresio bat erraten da, emigrazio ilegala. Emigrazio ez da inoiz, ez legala, ez ilegala izan. Emigrazioa izan da, emigrazioa. Eta emigrazioa da, zuk zure txen, jatekorik ez baduzu harpatzen edo bizimodu egokirik ez balin baduzu, bertzeleku batera joaten zara, janaria bilatzera eta bizimodu hori biltzera. Eta ezago besterik. Kanpoan ibili garenok argi dugu zer den emigrazioa. Eta nik Kanadan bizitu izan naiz. Eta 5.000 Estatu Espainiarreko persona bat ziren Otawan, hiri txiki bata, Eta orduan, inork ez zuen erten immigrazio ilegala, eta baziren inbertzi ilegalak handik untzitik sartatuak, gehien bat galeguak. Untzien gan, eta gero irire iritsi, desaltuen, desagertu barkotek eta jan gelditzen zirenak. Eta horreiari gara horrekin, eta inbertzei jendei ez digu eskubidea ematen, bueno, pues nahi duten lekura joateko. Eta zertaz ez ditugu utzi behar etortzen eta hemen lanian aritzen eta hemen paperak eskuratzen eta zertaz hoi. Behizazu, atzori izan zen konzentrazio bat Iruinen eta bertzen gauzen artean Nafar parlamentuak onartu egin zuen zerbitzu sanitarioak jende guztiendako eskainiko zirela Nafarroan. Eta konstituzionalak edo ez da inongo juzgadoak atzera bota du. Nafarroak ez dugu autonomiarik horrelako gauz bat, gizako gauz bat dena norabaitere gure artean antolatzeko eta zabaltzeko, baina non bizi gara. Eta karo, horrelako egoera baten ondorioz, badabiltza hor beren bizitza atratzeko puske saltzen, lasterka, igeska, eta karo, ikusiz gainera, zen horrelako personaiak diren poliziak, azken finean polizia pistola batekin aldatu gaizkile bihurtzen duen persona bat, da polizi bat pistola batekin, eta karo, hoien esku daude, eta karo, gertatzen dire hemen errotxapean gertatu zen gauza berbera, inork ez da zer bastu den, baina hemen zafratu zuten, atxilotu zutenean, eta ordu arte inolako osasun arazorik izan ez zuen gaztea, erail egin zuten. Eta horrelako zerbait, gainera, badaude bersio desberdinak gaiaren inguruan, segunta bere lagunak edo segunta poliziak zer nolako ematen dituzten azalpenak, eta, baina dena den nik uste dut gogoan eduki behar dugula, ezin dugu onartu hitzoi. Eske azken finean hitzekin sartzen gaituzte filosofia. Ilegalak, ez da ilegalik, emigrazio ilegalik ez da. Edo Espainiako militarra Marruekosera gantzirelaik suta fuego den hartzera nonbait lehenik atrazuten bisadoa. Edo Ameriketara gantzeleik kolonek non atrazuen bisadoa, non eman zuten legala izateko. Eta ez daude arro, hau, arat gantzela daude deskubritu zuela ureta? Baina non zenuen zugoi. Jendeak mugitu egiten gara, behezazu, usoak badute eskubidea ibiltzeko iparraldetik Afrikaraino. Eta berena da hori, beraiek hor bizitzen aldiren biztertean eskubidea daukat. Zertaz ez personak. Afriken ikusten ditugu telebistan ematen dituzten reportaje horietan ere, ikusten ditugu nola bersapiztiak eta mugitzen diren alde batetik bertzera, persona berdin, gu janaren gibeletik ibili behar dugu, eta bertzetan ez parime dago jatekorik, joaten gara bertzeleku betera. Eta horko apartekatzen delek, eta hor bukatzen delek ingara bertzeleku betera. Bai, giza eskubideak dira azkenean, eta hori ez bakarrik jateko, baizik eta beste batzuk, agian bere herrialdean, ez dakit,
sexualitatearekin zer ikusia duelako edo beste bizimodu bat aurkitzeko azkenean, ez? Baina gainera orai, bidezazun olakoa garen, orai gure gazteak gaten dire lanera Inglaterrara, Alemaniara, gaten dire lanera. Afrikarrak unet heldu dire migrazio ilegala egitera. Gauz berbera da, batian tabertzian, ogibide bila. Baina gureak gaten dire lanera edo gaten dire Erasmusera edo gaten dire zertara. Eta beraiek heldu dire guri ogiak entzera ilegalak direlakotz. Ez, hauek gaten dire bertzelekutara lanak entzera. Afrikarrak unet etortzen dire modu berberean. Eta nik uste dut, hizkuntza aldatu behar dugula, eta hizkuntza okerra saiestu behar dugula erabat, eta ez dugula hor permititu behar hori. Onartu behar horrelakoak gertatzea, ez? Emigrazio ez da inoiz ilegala, emigrazioa da emigrazioa eta punto, ez du adjetiborik behar. Eta guztiak pertsonak gara. Eta mundua personentzako dago. Hori da, bai. Horrela dago mundua. Gainera, aipatu duzu ere Erasmusen eta Ingalaterrarekin ez dakigu oraindik ez da zer gertatuko den Brexit eta guzti horrekin, ez? Baina... horre bat dago, baina, gertatzen ari dena, gehien bat gaurko egunetan ikaragarria dena da Sirian gertatzen ari dena, bertze bideoiek hartzen nahi baitire, munduko indarrak, Venezuela hainbertzek eskatzen dituen indarrak eta ez die deust eskatzen hor milaka eta milaka hildako gertatzen ari diren bi hiri ikaragarri horietan, badirudi atzo bat hartu zutela, bertzean turkoak sartu dire Siriako eremu batean eta kurduak bizi diren eremu batean siriarra dena, eta bertzeak hemen mundu guztia bertze aldera behira, interes ekonomikoen alabera antolatzen dute dena, eta hoi dena legala. Emigrazio ez ezik, eta Venezuela ez ezik, gainerako gauz guztiak munduan oso ongi doazi. Iduriz, ONU zertan ari diren eta ikusiz, badirudi hemen ez dagoela bertze arazorik. Eta errefuxiatuak hor inorren lurraldean, aldiren moduan bizitzen edo aurrera egiten, ez? Bizkitartean, Banko Bilbao Bizkaia da diru gehien jartzen duena arma kimikoak eta trafikatzeko. Eta Euskal Herrian produzitzen dire, hainbertze arma, hor jendeak hiltzen erabiltzen direna gero. Eta bertze aldera begira. Eta kontzientzia lasaia gainera, gu ez gara horrelakoa, gu ez gara gasto, gu ez gara, eta zertan baduzu zerbait hemen ekoizten diren armei buruz, baina lanpostuak egiten dute bai, eta hiltzen badituzu honitz ere, lanpostu gehiago izango ditugu banatzeko gainerakoen artean. Azkenean hori, esandakoa ez du ezertarako balio, ekintzak dira kontutan hartu beharrekoak. Hoxen, arrazoi osoa duzu, gauza bat da erratia eta bertzea gauza bat egitea eta biek nahiko desberdina dire, bat abertzen gandi, bai. Ea nola jarraitzen duen mundua eta guk... Bertze detailetxo txiki bat ere, egun hauetan ikusi dugu Kepa Parot, bere amaren eoizketetara etorri egin dela, eta azkenean bere amaren ausuntzia eskuten zeukala, 10 urte zeramazkien ama ikusi gabe, bertzean naia ez da itorri ere egin, ez dutelako zutzi, baina, hoi ere da kartzeletan daramaten dituzten ohiturak eta daramaten politika, ez? Azken finean hilta gero bedere, bere ama besarkatzeko aukera izan du, baina, horrelakoetan ari dire, nahiz eta 27 daramazkiten kartzelean, eta baino buru belarri ari dire ere, desegin arte nahi dituztelako zor mantendu. Eta, denek ere berriz badirudi mugidak izango direla hauen askatasunaren alde, eta, gainera apirilein 14an Altsasuko den egun berberian ere badute Baionan manifa erraldoi bat, unen inguruan, eta, hor ere, horiek ere atera egin beharko ditugu, bertzen ez ditugulako tuztena lantxe kartzeletan hiltzen. Apirilaren 14 orduan egun berezia, beti urtero da, ez? Urte hurren berezia da, eta aurtengoa ere gehiago. Larun batekin tokatzen da, eta, orden Altsasuko epaiketa gero ondoko astelenian hasten da, eta iparraldean Baionan egun hori markatu dute manifa hori ere egiteko. Hauek beharko zuten kanpoan egon, azken finean, 15 urte eta gero urtero edo beraien irtera eztabaida daiteke, baina hemen buru belarri sartu dire, ez dituztela hauek utzi nahi kalera ateratzen,
eta bueno, pues, naiz bere herritarrak eta mugitzen ari diren eta babes osoa eskintzen dieten, segitu behar hortan ere, azken finean bertze mundu bat nahi dugu eta bertze mundu hori lortzeko boru belarriz borrokan segitu behar dugu. Bai, esan dakoa, ez gara bakarrik ekintza bakar batekin gelditu behar, baizik eta jarraitu lortu arte, ez? Bai, Andrea, hoixen da. Jarraituko dugu munduan gertatzen diren gauzak komentatzen, hemendik 15 egunetara, ez? Bai, Andre, nahi baduzu bintzat, bai. Bueno, gero arte, Patxi. Bale, gero arte eta mil esker.